Bertso derbiaren aitzakian, futbolzale eta bertsozale bat gonbidatu nahi izan dugu Hitzetik Hortzerara. Aktore, humorista eta gideilaria da Jon Plazaola Aurretxuarra. Irabazteaz eta galtzeaz zenbat dakien ezakigu, baina horri buruz hausnartu ondoren idatzi eta ultzaratu zuen irabazi antzerkia. Hitzetik Hortzeran argi dugu, berarekin elkartuta irabazi egin dugu. Jon, zu futbolzalea zara, esan daiteke zure pasiotako bat dela? Bai, esan daiteke eta igual gehiago esan daiteke izan dela pasioa, ez? Ze azken aldian badaukat horrelako burruka bat, burruka interno bat, uste dut zaleagoa naizela futbol klasikoana, garai bateko futbolana, futbol modernoana baino. Eta uste dut hortaz konturatu naizela azkeneko mundial hontan, ez? Baina hala ere, azken aldian ez dit horrelako grina sortzen, ez? Futbola geroz eta fisikoa da, geroz eta, ez dakit, iruditzen zait, enkorsetatuagoa edo matematikoagoa dela, eta iruditzen zait, garai baten futbolak magia pixka bat gehiago zaukala. Ez dakit hona atzinen futbolean jokatzen, baina kontatu digute aldageletan zure taldekideen karikaturak egiten zenituela. Bai, egia da. Konta eguzu hori? Ez, nola igual ez nintzen ainona ere, igual beste doai batzuk erakusten dituen nire taldekide eta lagunen aurrean, ez? Egia da ni oso komikizalea izan naizela txikitatik, oso komikeroa eta komikiak irakurtzeaz gain, marrazkiak egitea ere asko gustatu zaidala beti. Eta banaukan horrelako erraztasuna, jendearen karikaturak edo marrazteko, baina bai, aldagelatan eta askotan beste gainontzeko kideen karikaturak eta egiten dituen, eta gero haiei eman eta etxera eraman zitzatela. Bertso derbia bantxe jokatu berri da, Atletik eta Errealaren artean, ez dakitzun non kokatzen zaren? Dudari gabe esango dizut, Errealaren aldean kokatzen naizela ni. 40 urte beten dituenean, aurten, nire lagunek erregalatu zidaten Errealeko liga, gizonezkoen liga irabazi zuteneko bandeja. Klasikoa. Hori aita zenan sozidadean beti ikusi dugun zehose izan da, bandeja hori. Eta oraindik ere, bazkariak eta afairiak egiten ditugunean sozidadean, azkeneko kopak, gintonikak eta bandeja horietan ateatzen ditugu. Familian beti oso errealzaleak izan gara danok, batez ere aita, eta berak ere sartu zigun Realarekiko grin hori. Eta Jon, oso ezagunak dira guretzako Alkainekin batera egindako humorezko esketxak Championsari buruz. Zuretzako komentarista on batek zer eduki behar du? Jo, daude komentarista mota pilo bat, ez? Baina pentsatzen dut, azkeneko urteetan eta hola komentarista on batek bere jakituria hori edo transmititzeaz gain, transmititu beharra daukala pixka bat grina hori, ez? Zuek ere horrela egiten zenuten, ez? Hori Championsanak kriston ganberra da zan, oso ondo pasatzen genuen, eta Championsak zeukan sekretuetako bat, Alkaini ez nizkiola emaitzak erakusten zuzenean ikusten zituen arte. Orduan Ja, hortik parredan. Horrek kriston parre gure emate zion, ni kontagiatzen nindun, eta bion artean hori, ganberra da bat egiten genuen, eta... Jon, irabazi deitzen da zuk sortutako emanaldia, oraindik ere antzezten zabiltzana, zer kontatzen da bertan? Batez ere hitz egiten du gaur egungo gizartea ze kompetitiboa dan, ez? Nola garamatzaten, kalean, sare sozialetan, eta beti gure bertsiorik onena bilatze hortara, beti onena eman behar izate hortara, besteen aurrean erakustea, ez dakite, ia besteak baino zoriontsuago garela, ez? Hortan ere konpetitzen dugu, zein den zoriontsuago, zein dagoen hobeto, eta horren atzean zenbat gezur dagoen, ez? Eramaten du antzezlan horrek pentsaraztera, ea helburuak edo gure helmugak gehiago balio duten bideak berak baino. Egia da, galtzea ez zaigula gustatzen, baina irabazleak ere ez zaizkigu asko gustatzen, beti horrez, bi horien artean zunun sentitzen zara erosen, galtzaileen taldean edo irabazleen taldean? Nik beti esaten dut, galtzailearen eremua askoz ere interesgarriagoa iruditzen zaidala irabazlearen eremua baino, ez? Ze esan bezala, irabazlea iristen da toki batera, iristen da gailur batera esan dezagun, antxe ikurriña jartzen du, eta gero ze.
Gero noragoaz. Galtzailea beti dago hortxe bilaketa batean sartuta, eta nik uste dut bilaketa horrek ere garamatzala gure buruak hobe ezagutzera. Orduan galtzailearen ikuspegia beti iruditzen zaite pixka bat interesgarriagoa. Zuk, esan behar dut bertsolarien aurka edo galdu zenuela abenduaren 18an, zer gertatu zen? Bueno, abenduaren 18an geneukan programatua irabaziren saio bat Bilboko Euskaldunan, eta abenduaren 18an gertatu ziren, igual munduan gertatzeko zeuden ekitaldirik garrantzitsuenak. Bat zan Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiaren finala, 4 urtetik behin gertatzen den gauza bat, eta bestea futboleko munduko txapelketaren finala, baita ere 4 urtetik behin gertatzen den gauza bat. Hombre, Euskaldunan antzeslana egitean niretzako bizitzan behin, edo bizitzan lehenengo aldiz gertatu beharreko gauza bat zan, baina azkenean etzen eman. Jon, hitz egin dugu futbolari buruz, hitz egin dugu irabazteari buruz eta galtzari buruz, eta orain guazen hitz egitera surfari buruz. Ze lotura daukazuzuk surfarekin? Lotura berri xamarra. Azaroan, hasi ginen itxaso izeneko telesail bat grabatzen, Bizkaiko kostaldean grabatu genuen telesail bat, surfaren munduaren inguruan, eta bertan surflari ohi baten pertsonaia egitea tokatu zait. Eta horrek afizionatu nau orain surfera. Pixka bat telesaila prestatzeko asmoarekin eta hasi nintzen klase batzuk hartzen joan den abuztuan. Eta, afizionatu nintzen, pilo bat, eta baina aukera daukadan bakoitzean mintzat itxasoratzen naiz eta saiatzen naiz. Orduan, esan daiteke fikzioak eman dizula aukera surfzaletzeko eta surfean ikasteko. Bai. Orduan, fikzioak ematen dituen aukera horietatik ikasteko eta ze beste gauza eduki dituzu fikzioarekin. Aukera hori ematen dizu fikzioak, pertsonaia bat prestatzeko, pertsonaia horren barruan murgiltzeko, eta horrek eman dit adibidez zaletasun berri bat. Orduan, fikzioak aukera horiek ematen dizkizu eta politia da, lanaren parte horrelako zerbait izatea, ez da askotan gertatzen eta horrelako pertsonaiak eta tokatzen direnean, aprobetxatu egin behar da, eta askotan gidoi bat iristen zaizuenen esku artera, ez duzu, bueno, hemen ez dakit, motoran gainean ibili berdet, hemen dantza egin berdet, hemen kantatu egin berdet, orduan bazoaz pixka bat prestatzen gauza horietarako. Eta gidoiak aipatu dituzu zure gidoilaria zara, Jon, nolako historiak kontatzea gustatzen zaizu? Ni beti ibili naiz humorearen eremuan, uste dut humorezko gauzak kontatzea, istorioak kontatzea eta humorea idaztea bera gauza ariketa oso politia eta oso gratifikantea iruditzen zait oraindik. Asko gustatzen zaizkite gai sozialak eta toki konkretu bateko eta momentu konkretu bateko horrelako erretratuak egiten dituzten gaiak ere bai, eta uste dut guk justu hementxe Euskal Herrian badaukagula horretarako sekulako posibilitatea. Eskerrik asko, Jon, zurekin hitz egiteagatik eta hori. Opa dizut onena, datozen gauza guztietan. Zuentzako berdin, plazera izan da. Berriz bila non aurkitu